Bigarren saiorako Itxaso Laizola gonbidatu du. Itxaso ingurumen zuzenbidean espezializatua da, eta hizkuntza ekologiaz aritu da batez ere. Donostiako kutxa ekoguneko eraldaketa sozialeko gunean jardun zuen, harik eta itxi zuten arte. Eta bertan hizkuntza ekologian gaia edo eremua jorratu zuen batez ere. Eta orain Gipuzkoako Foru Aldundian dabil parte hartze politiken arloan edo. Vale. Bueno, mila esker da, benetan privilegio bat hemen egotea. Atzo pila ikasi nuen, ez nuen aukera izan bukaera arte egon, beraz beti bezala UEU eta jakinek erronka ederra jartzeizkigu aurrean. Usurbilgo udalai ere eskerrak. Eta mentzaudetenei eta gogoeta zabal honetan lagundu didazuenei. Nin nator batez ere hizkuntza eta lurraldearen arteko harremanak zerbait aztertzetik, eta demografia eta zaintza begirada honetan txertatzea ariketa berria zait. Eta atzokoak eta orain pena gaur entzun ditudanak hausnartzeko denbora gehiago ez izatea, baina bueno, banoa ideia batzukin, bale? Erronka jarri gera, hemendik 18 urtera, nik kalkuluak berehala egin nituen, Lorea. Espero de jubilatu egotea, eta agian biloak izatea, eta asko komunitatean bizitzea, eta bizikletan mugitzea, eta baratzatxo bat deukitzea, eta denbora izatea. Esan ditudanatik gehienak harremanak loturak dira. Noski bizibaldintza gutxienekoak izan da ez. Bueno, hor ditugu galdera batzuk. Prospekzioan ikusten dugu asmatzen dela, eta ez dela asmatzen, inork ez zuen aurre ikusi pandemiak, eta orduan, bueno, egin daiteke jarraitu eszenario bat jarraituko dugu orain arte bezala eta zer, edo irudikatuko dugu nora joan nahi dugun, ez? Eta pixkat hori da ariketan nire ustez, ez? Nolako Euskal Herria nahi dugun, demografia, lurraldea eta zaintza eta hizkuntza lotuta, ez? Orduan, eskatuko dizuetuain labur-labur binaka ondokoarekin edo irunaka bildu, eta lortu dugu. Osea, esaten dizuet, lortu dugu 2040 urtean euskeraz eroso bizikera. Bai? Biraiatu dugu denboran, 2040 urtean gaude, eta euskeraz eroso bizikera Euskal Herrian. Bai? Hau da egoera. Lortu dugu. Orduan, ondokoarekin jarri eta zerk eragin du, zer izan da positiboki eragin duten faktoreak zein izan dira, hau gertatu dadin, ez? 18 urtetan gertatu da. Lurraldeari begira, zer egin dugu lurraldean, zer harreman dugu lurraldearekin, zein da zaintza eredua, eta demografia nola kudeatuko dugu. Demografia ez dira datuak soilik, ez? Oso ondo azaldu ziguten atzo, demografia politika ere egiten da. Demografi taldekatza modu batekoa edo bestea izan, eta hizkuntzaren aldagaia barneratzea eta gurutzatzea gainerakoekin behar beharrezkoa dugu. Bale, ja, isilduko naiz, orduan lehenengo galderari lortu dugu eta esan zer gertatu da, nahi baduzu eskala txikian usurbilekoek, zer gertatu da usurbilen hau gertatzeko. Ez gaude mugez hitz egiten, ari gera, lortu dugu. Venga, hasi berriketan. Ere egin behar dugu ariketa.
zaiena mostea da. Mostu ingoizuet, lotxagabekin mostu ingoizuet. Listo. Jarri zeate, Oida. Beno, ametsak irudikatu egin behar dira eta deskribatu behar dira eta iritsi behar zera, irudikatzera zer da nahi desuna. Eta esperientzia hori bizi eta esan gertatu da, ez? Eta bigarren galdera da, zer gertatu zen erabilera, erabilera joerak iraultzeko. Gaur garikoitzek azaldu dizkigun joera horiek, famili ereduen aldaketa, etorkinen hizkuntzekiko ikasiko dute ez duten ikasiko, euskararekiko interesak eta jarrerak motivazioaren garrantzia aipatu dira, batzuk, guztiz bat egiten detena, eta hor joerak iraultzeko edo erabilera mantentzeko daukan lana, atzian daukan lana ikusteko, zer gertatu zen aldaketa emateko. Eta nik uste hori lotzen dela, orain garikoitzek esan digu, zergaitik nahi dugu euskeraz bizi. Eta hori, esan behar dugu, bizitan nahi dugunak euskeraz, eta ala pentsatze ez dutenak, baina entzuten gaituztenak, eta agian zerbait pentsarazten dietenak, edo ez, edo gutxienez jabetzen diren zergaitik. Eta ez dakigun zergaitik ere, ez? Lotuko dut bestira, transmisioa, ez da bakarrik ezagutzaren transmisioa, da atxikimenduaren transmisioa, da interesaren transmisioa, eta orduan transmisioa ere beste aldagai horiekin egiten bada, motivazioa gehituz ezagutzari erabilera handituko da, ez? Baina, bale. Orduan, nik egingo dugun, oraingo bidaia izango da, lehenengo pixka bat hizkuntza ekologiatik, hizkuntza eta lurraldearen, hizkuntza eta testuinguruaren arteko harremana kontatuko dizkizuet, ze begirada den, batzuk entzun diazue eta antzeko gauzak esaten ditut. Eta gero saiatuko gera baita demografia zaintzari ere begirada horretatik ekarpena edo gogoetak edo galderak ekartzen. Hizkuntza ekologiatik begiradan azkenian lotura egiten da, hor da garapen ereduaren, garapen jasangarriaren irudia, espiralaren eremua izango litzateke ingurumenaren errespetuaren baitan garatzen den herri bat, ekonomia gizartearen ongizaterako eraikitzen duen herri bat, eta ekonomia gizartea eta ingurumena lotzen diren espiralean ere egongo da hizkuntza gutxiagotuak garatzen diren herriak munduan, ez? Orduan, etorkizuneko Euskal Herrian, etorkizuneko belaunaldiak, aztertu beharko dut lurraldeak, ingurumenak ze garapen eredu jasan dezaken eta zeinez, hau aipatu izan dut, baina 3 Euskal Herri behar diragu bezala bizitzeko, edo 3 planeta horrela bizitzeko, ez da lurraldearekiko, ingurumenarekiko guztiz gainditua dago, eta pandemiak eta olakoak gertatzeko, klima larrialdia gertatzekoak, ez? Hizkuntza gizartearen ezaugarri berezkoena eta kultura gizartearen irudian bete-betian dago, zer da kultura hizkuntza gabe, edo zer da hizkuntza galtzen duen herria, ez? Da beste herri bat, ez? Eta gero zaintza eta demografia horrere nun kokatzen ditugu, ez? Zeren jartzen dut demografia gizartean gertu, baina ekonomia kudeaketan, ingurumen kudeaketan ere egiten da. Zaintza lurraldea zaindu behar da, hizkuntzak zaindu edo lurraldea gugera, hizkuntza gugera. Bai, orduan, begirada hortik dator, ez? Interesgarria iruditu zait ekartzea, aurrera begirako nazioarte mailan, ez? Aipatzen dira 17 helburu,
eta tokiko udaletan ere hasi dira planak egiten, ezta? Eta bueno, 2030ean, hemen 2040ean, baina dauden aldagaien artean, batzuk lotura gehiago dute zaintzarekin, hirugarrenak osasuna, ongizatea nahi bada, generoak badu bere genero berdintasuna, bosgarrenean badu bere propioa, eta faltan dagoena, eta azkenian ondo bizitzea sari gera, faltan dagoena da hizkuntza eta kultura aniztasunaren helburua, ezta? Eta ez da kasualitatea, ez egoteko, kultura aniztasuna eta hizkuntza aniztasuna egun mundu mailako eredu honetan estatuen diskrezioan, boterean dago kokatua, ez? Ez da nazioarteko gai bat bezala, ingurumena bai den bezala, ez de facto estatu bakoitzak erabakitzen du zer egin bere estatuko kultura eta herria eta hizkuntzekin, ez? Orduan, ez dago helburu hauetan, baina izan daiteke helburu propio bat, beste eta bitarteko bat gainerako helburuak lortzeko. Bai, orduan, garapen eredua eta euskararen garapena lotuta ulertzen dira. Bueno, ekologiaren begirada hizkuntzetara ekartzea, batzuk esan da, ze forzatua, ze lotura, nondik, ez? Eta, bueno, bakarrik hemen erakustea, beste gizarte zientziek ere ekartzen dutela ekologia azterketak egiterakoan. Da, zientzia disiplinarteko bat, ekosistemak ere aztertzen ditu, eta bueno, argi eukita giza zientzia, gizakiotan zentratzen dira, eta natur zientziak desberdindu behar direla, ematen du begirada bat, bizitzarekiko, eta baita ere babes teknikak, ingurumen zuzenbidetik erabiltzen diren babes neurri praktikoak izan daitezke ere hizkuntzak gutxiagotuentzako babes teknikak. Bale, hor, lehen azaldu dizueran irudia, espiralean kokatu nahi dugu hizkuntzen garapena emango da, hor bakarrik, baldin bagaude, eta zergaitidan ekologiaren begirada interesgarria baita ere ikusten da azterketa mailetan, ekologian individua, poblazioa edo espeziea, eta gero bere habitata, pixkat salkatzen da, eta iruditzen zait, hiztuna ere, euskal hiztuna, hiztun komunitatea, taldearen indarra, kapital soziala, bizitasuna, komunitatean non gauden, eta gero ekosistema, azkenian testu inguruak, aipatu du Garikoitzek ere, eta testu ingurua da nun lurraldean, ez da berdin Usurbilen eta Bilbon, esan du, ez da berdina naturgune batean, kota iotzen dezu Euskal Herrian eta euskera gehien zuten da, kuriosoa da, natura mendia pixkat dio eta denak euskera agurtzen dugu, badago zerbait horrez, lurraldeak eragiten digu ere, eta lurraldean eragin daiteke. Ordan azterketa mailak ere baliagarriak dira, eta ekologian ere motivazioak, portaera, jarrerak, ezagutza, naturarekiko ezagutzak ematen dizu naturaz gozatzeko eta natura nahi badezu ere ustiatzeko modu batez. Ordan baliagarria da ere. Bueno, hizkuntza ekologiaren hola askarre, batzuk esan da, hizkuntza ekologiaren begiradatik, hizkuntza aniztasuna, bioaniztasuna bezalaxe, aberastasuna da. Orduan, zenbat eta hizkuntza gehiago munduan, hobeto. Resilienteagoak izango gera, eta bizirauteko gaitasun gehiago izango dugu. Denak hizkuntza berean, bakarrean, ulertu eta eraldatuko bagenu bizimodua lurraldea harremanak, pobretze bat gertatuko litzateke, ez? Hau da, abia puntua. Badago kontrako horik esaten duena, belgo dorrea eta mitoa, esan ez, denak hizkuntza bakarraitzengo bagenu, asko sobeto ulertuko ginatekela, horren kontrako abia puntua da. Aniztasuna, aberastasuna, eta gaina bizirautereko giltzarri dauzkagun erronka berri hauetan, ez? Hizkuntzen desagertza ez da naturala, ez? Inork ez du aukeratzen bere hizkuntza ez transmititzea. Eta gertatzen bada, ez da hizkuntza azpigaratua delako, edo beti daude botere harremanak atzean, ez? Hemen sailkatuta daude pixkat zein diren hizkuntzan arrisku faktoreak, hizkuntza gutxiagotu guztietan, ez? Eta bueno, ez naiz sartuko, gero nahiko bagenu, baina bueno, lurraldea bada faktore
faktore garrantzitsu bat. Orduan, hizkuntzak ez dira desagertzen, egiten dira ordezkatu beste hizkuntza batzuen gandik. Hizkuntza hegemonikoen gandik, indar gehiago dutenen gandik, modan daudenen gandik, boterea dutenen gandik, bai? Batzutan hiztunak desagertzen direlako, azken hiztunak hildelako, baina gehienetan da erabakitzen duenean, edo erabaki baino gehiago behartuta sentitzen denean beste hizkuntza egitera. Hizkuntzen arrisku faktoren artean lurraldearen ulermena eta kudeaketa, ez? Eta hor, interesgarria da demografiaren bilakaerak eta datuak ere oso importanteak izango dira lurraldean kokatuko delako jende hori. Jaiotzen dena, hiltzen ari dena, torri dena eta badoana, ez? Eta hor mugimendu horiek nolakoak diren erakutsiko digute ere lurraldearekiko argazki gaina mugimenduan dagoen, ez argazki da bideo bat, ez? Aldakorra da. Eta hortan eragin daiteke. Politika egiten dira. Bueno, tokikoaren balio unibertsala, esan dugu aniztasuna, aberastasuna dela, baina tokikoa lurraldeko aberastasuna berezik zaindu behar da munduko aniztasuna izateko, ez? Elikaduran ezagutzen dugu, ez? Jan tokikoa, garaikoa eta ekologikoa, ez? Eta hizkuntzara aplikatzen da, ez? Zu edozein tokira zela, baitzegin, ez? Edo ikasi edo harremandu tokiko hizkuntzan, garaikoan. Garaikoa ez dalako euskera beti lotzen da, ez? Hizkuntza zaharrena eta misterioa, eta linguista batzuk zoratzen daude, eta zoragarria da, baina misterioa da nola iraunduen, ez? Eta gera eredu hizkuntza gutxiagotuen bizi berritzean, ordan gaur egungo hizkuntza da, modernoa da, eta gazteek horrela ere sentitzen badute egingo dute, ez? Eraldaketarako hizkuntza da, mundu hobe bat eraikitzeko hizkuntza da, ez? Zergatietan, ez? Ordan, pixkat hor... eta atzo gustatu zitzaidan asko, ez? Euskal Herria lurralde unitate jasangarri bezala, ez? Eta nik uste interesgarria dela. Herri batzuk hain dira hondiak, kudeaketa, ez? Gure herri txiki honetan, eskualde begira da, eta Euskal Herriaren dimensioa izan daiteke egokia ekologiaren aldetik ere, ze energia sistema, ze likuadora sistema, ze hezkuntza sistema, ze zaintza eredu, bai? Hortarako kompetentziak bagenitu edo hartuko bagenitu. Baina ere lurralde tamaina egokia ikusten da. Begirada ekosistemikoa. Gaude aldaketa fase batean, esan da, ez? Arrisku berria, konplexutasuna, handia, zeinek lotuko lituzke, ez? Duela 20 urte, oain nahi gera bidatzen aurrera 20, 18, atzera jun, eta zenik lotuko lituzke, ez? Turismo eredua eta euskeraren bilakaera, ez? Edo zaintzak, eta bai, orduan, begirada eskatzen du konplexua, eta orduan begirada luze hortan, ez? Batzo ere Marta Luxanek esaten zuen, ez? Jarri denbora zehar belauraldien portara nolakoa izan dan, ez? Batez zituen pista batzuk, trantsizioa horiek egiten ere, aurrekoak aipatutakoak, baina ekosistemaren dinamikoa, konplexua, aldaketan, jongaitezke aurrerantz eta atzera, atxikimendua hizkuntzarekiko norbanakoan ere ez da lineala. Adibidez, umeak eukitzen didanean berriro egotortzen da euskeraz gehiago egiteko gogo bat jende batian, ez? Orduan, gure identidadean eta gure atxikimenduan ere aldakorra da, individualki, kolektiboki, talde bezala, eta besteak nola ikusten gaituzten ere eragingo du edo ez atxikimendu hori, ez? Gu erakargarriak bagera, sinisten badugu. Bestea da, ekologiaren begirada, bai da zientifikoa, bai da esperimada, lurrealdea bizi direnak dakite ere, ez? Hemen importantea da ere, gizarte zientziak ekartzen dira, baina baita ere lurraldean bizi behar dutenak dira, dakitenak zer behar duten. Eta ordan zientzia eta jendartearen arteko tresnak, harremanak, gobernantza ereduak parte hartzean, oinarrian, egin beharko da, ez?
eta ekintzailea da, ez da zientzia deskriptibo bat, hizkuntza ekologiak esaten du, tokikoa babestu behar da, neurri zuzentzaileak hartu behar direla, aniztasuna babesteko. Orduan, intervencionista, helburu batekin, eta bueno, ez deskriptiboa, ez, orekak orekatzen. Orduan, garapen eredutik bertatik dago hizkuntzekiko kezka, aniztasuna galtzen da, ez bada babesten, ingurumen babeserako teknikak ere hizkuntzetara ekarri daitezke, eta hemen azpimarratuko kontrol teknikak edo arauak direnak, hortik gutxi daude hizkuntzan. Bat bada, oso berria eta nire ustez estrategikoa, eragin linguistikoen ebaluazioa, EAen onartu den legea da, udal legean, eta esaten du, edozein proiektu edo planek euskararen erabileran eragina izan badezake, azterketa egin behar dela. Egiten den bezala ingurumen eraginen azterketa, baita ere hizkuntzen eraginen azterketa, ezta? Eta honek lege maila du, eta oso importantea da behar ditugu herramientak behartzen dutenak hau egiten, ez bakarrik utziz borondatezko edo sustapenean Garikoitzek aipatu du ere. Gero plangintza herritarren partaidetzarekin, eta nik uste hemen dator ere beste ideia hori, ez dutela bakarrik lurralde antolamendua egin behar, korbatadun, aditu, arkitekto, gizon, txuri, hortik gatoz, ez? Ordan, nola egiten da, adibidez, Usurbilgo plana. Eta eginda, eta okerrez banaiz, eta egon ginen beste ikastaro batean, partaidetza prozesu batekin eginda hemengo apoa, ez? Orduan, eredu interesgarriak dira. Orduan, zein dira planak, ze badago euskera, plana hizkuntza, plana turismo, plana, bai? Nik uste hor hizkuntzarena zeharkako gai da, baina zentralitatea behar du hasieratik. Bestela gaude, beti petatxean bukaeran, eta euskerakin zer, ez. Ze demografia aldaketa gertatzen ari ere gure herri zehatz honetan. Arnasgunetan demografiak eta etxe bizitza parkeak eragiten dute batez ere euskara erabileran. Hori datu horiek badakizkigu ja, ez? Ordan, zer egin behar da hor, etxe gehiago edo gutxiago? Edo ze etxe motak bilak edo espazio komuna handiak dazkaten etxeak. Etxe motak ere eragiten du bizi estiloetan eta hizkuntza erabileran. Eta gero sustapen teknikak, ingurumenean diru laguntzak, lehiaketa, gizarte erantzunkizuna, hizkuntzan ere aplikagarriak direnak, ez? Hizkuntza irizpideak, merituak, eta guk hor daukagun erronka bada muga legalak eta juridikoak, ez? Hizkuntza politika asko egiten da epaitegietan lurralde honetatik kanpo, ez? Hori realitate bat da. Orduan, sustapen teknika gehiago erabiltzen da hizkuntza babesian, baina helburuan ere ustez da bat eta bi mailetan gehiago eragitea. Plangintzan eta kontrol teknikan edo araudian, beharrezkotasunetik. Hau pasako dut. Zer ari da gertatzen hizkuntzekin, askar, hizkuntzak ari dira desagertzen mundu mailan ritmo izugarrian. Esaten da, 80% desagertuko dela mende honetan, ez? Pentsa, 6.500 hizkuntzatik, 200 dira estatu hizkuntzak, eta gehienengoak ez dira idazten, Afrikako hizkuntzen 80% ez da idazten, interneten bakarrik daude hizkuntzen, munduko hizkuntzen, 80% ez dago, sarean, gu gaude, baina nola gaude. Ordan, mundu mailako pobretze honetan, nun dago, ez da gero ikusten dugu gure Euskal Herriko mapa, ez da horri irudikatzen dira zein diren lurgune euskaldunak, edo euskera gehien hitz egiten dan lurraldeak, ez, eta nola geografikoki ere kokatzen diren toki batean, ez. Egon daitezte azterketa asko, baina bat ere da lurraldearekikoa, agian geografiarekikoa ere bai, ez. Hor usten dut, ez. Orduan hor galderak daude, ez, nola biziko gara, euskera, zeintzuk eta norekin biziko gara, zein erritmotan biziko gara, nahastuak biziko gara, dirudi baietz, ez, gero eta gehiago hirietan konzentratzen ari gera, eta hiriak dira sistema konplexuak, eta ikasi beharko dugu mugitzen desberdinekin.
eta mugitzen zentralitatez, euskaldun izaten. Euskaldun hitzen diote referentzia euskara dun, denbora guztian. Ordan, bueno, zergaitik euskeraz bizi behar bat da, bizi nahi dut, bizi ardura bat, edo ondo bizitzea da. Eta nek ustet hau dala gako bat, ondo bizitzea. Zaintzan ere bai, demografian, zergaitik nahi dugu bizi ondo. Euskera baldin bagera, eta hemen gaudenak txikimendu maila hortan gaude, euskera gara. Eta beste ontzat, eta hori dako hagu erronka, horrela bizi ez duten entzat, bizi arazte, hori horrela sentitzeko zer egin behar da. Zer egin behar dugu guk, ze uste guk egin behar dugula asko ere. Guk, esaten dut guk politikan, norbanako baizi baita talde bezala, iztun komunitate bezala. Orduan, pobretzen ari gera, baina Euskal Herrian gero eta hizkuntza gehiago daude. Munduan desagertzen ari gera, homogeneizatzen ari gera, herri guztietako hiriburuak eta abenidak itxura bera dute, denda berdinak daude, hizkuntza berak dira, eta gurean gero eta hizkuntza gehiago, ez? Euskeran zentratuko dugu gaurkoa, baina badaude beste bi hizkuntza edatzaileak, ordezkatzen dutenak hizkuntza gutxiagotuta, inglesa gero eta espazio gehi hartzen ditu, baita sarean, baina baita bestela ere, eta hitz inglesen asketa hauek, ez dakit, baina laneko munduan izugarria da, brainstorming, eta ez dakit ez aizkitareatzen, baina dana inglese hizkuntzak sortzen dira behar ditugunetarako. Euskara ere egokitzen joan behar da, bizitzen. Bestela, ez bada garatzen, ez bada aldatzen, ez baditu hitz berriak sortzen behar berrietarako, edo galtzen baditu izendatzeko zituen moduak, ez? Itxasoko herri bateko, kostako herri batean zenbat hitz daude itxasoaren egoera azaltzeko. Hori ere, eta atzo aipatzen zuen Martak, hizkuntzak ere badu nola deitu gauzei ere indarra handia da, ez? Orduan, adibidez, klima larrialdia esan edo klima aldaketa esan ez da gauza bera. Krisi linguistikoa, krisi larrialdea esateak badu beste indar bat, ez? Orduan, ez dira, eta begirada linguistikotik ere hizkuntza ekologia garatzen da beste begirada. Hau da gehiago hemen ekarritakoa da soziolinguistikatik edo politikatik nahi bada. Kuriosoa da ere, aniztasunaz eta hizkuntza aniztasuna nola bereizten dira, ez? Multilingüismo y diversidad lingüística, ez? Badirudi eleaniztasunaren alde gaude, baina gero hizkuntza aniztasuna, hizkuntza gutxiagotuekiko, bueno, ez? Hor diskursoan ere aldaketak daude. Beste datu bat, ez? Munduko bioaniztasun gehien dagoen guneetan dago hizkuntza aniztasun gehien. Bi mapak lotzen badituzu, ez? Jartzen ikusten duzu munduko mapa, hizkuntza munduko basoen aniztasuna adibidez eta hizkuntza aniztasuna nahiko bat egiten dute, ez? Orduan hor zergatietan ez dago, seguro ez dago erantzun bakar bat, ez dago ere argiki esaten dana, baina bueno, lotura bat badago lurraldean, ezta? Orduan hizkuntza babesten lurraldea babesten da, edo lurraldea zaintzen eta lurraldea modu batean kudeaketzen hizkuntza erabilera indartu daiteke. Galdera hori adibidez Amazoniako herri indigenetan ikusten da, hizkuntzari lotu zaion herri bat, askoz resilienteagoa da, eta bere hitzekin, bere ezagutzarekin, naturan harrematzeko moduekin bat egiten du. Natura eta ez dute bereizten hemen bezala, ez, natura eta gizakia, ez, da bat dira, ez. Ordan, olako kulturetan nabarmenago, baina gurean ere, lurraldean nola eraikitzen dugu, nola bizi dugun, ze respetu, ze moduetan, euskerarentzako ere, erabileran positiboki eragin dezake? Hor galdera, ez. Izan genuen beste jardunaldi bat, baita hau kantolatua, Iruñak eta Kraken, lehengo astean, eta hor ateratzen ziren, ez? Galdera, lurraldeeko euskaldun eta euskal feministak badaude, ez? Hor ere lotzen genitun feminismoa, euskera, lurraldea, bueno, ez? Eta hor atera ziren ideia batzuk ere, atera ziren, ez? Ideia nagusia da,
zuke lurraldea kudeatzen badezu eguneroko bizitzan bertan bizi direnentzako bizigarria izateko, lurralde biziak deitzen dira, eta zer nolako kaleak dauden, ze plazak, badauden gune itxiak, bai generoaren begiradatik, ez? Puntu deserosoak edo berdeak, hiriak berdetzen ari dira, badago baratza komunitatea, errepideak dira izugarria handiak edo lehentasuna dute bizikletak irudikatu, ez? Etorkizuneko herri superfuturista bat edo herri transition herri bat, ez? Herri ekopoliki bat, ez? Oporretako leku amestu hori, ez? Nolako Euskal Herri hortan, ez? Eta aipatzen zen, lurraldean eraginez, hizkuntza erabilera ere hobea izango zala. Euskararen erabilera. Hori horrela izateko automatikoa ez da. Ez da genero emakumeentzako hiri erosoago bat izatea, gure zaharrak denbora eukitzea, gurutzatzeko zebrabide bat, ez dakit, horrelako gauzak eragiten dutela ondo bizitzean, espazio multifuntzionalak, erabilera definitu gabeko espazioak, horre guztiak laguntzen dula ahozkotasuna, laguntzen du bizitasuna. Eta hemen daukagun arazoetako bat bada euskeraz ez gerala hain eroso beste hizkuntzetan bezala, ez? Eta hori gero eta gehiago ematen ari den fenomenoa da, erabilera guneak behar ditugu. Eta erabilera guneak dira arnazgune, soziofuntzionalak, dira herritarrez osatu dako gune herri euskaldunak, hiztun komunitate trinkoa duten guneetan egingo da euskeraz gehiago, ez? Eta orduan, elkarrizketa emango bada, hobeto, baldin bada eredua, bila bat, garaje azpian daukazu, hortik bazoaz lanera, eta etortzen zea, horrek eragiten du erabileran harremanetan ez egotea. Orduan, gu nun apuntatu behar dugu euskeraz bizi nahi dugunok. Eredu ireki hortan, harremanak erresten dituena, oskotasuna landu daitekena, besteekin harremantzen gerana, hori da nahi dugun herria. Hor jokatzen dugu partida euskeraz hori egizateko aktiboki, autokonstientea eta politikak egin behar dira. Parte hartu behar da ere hor gure herriko hirigintza eredua edo herri eredua aztertzen denean, hor parte hartu behar da ere, ezta? Euskaltasunetik, zetoki dauka gai honek, ze askotan ez da esplizitatzen. Bueno, orduan, nola noa? 5 minutu. Hizkuntza ekologiak testu inguruan jartzen du harremana hizkuntzen arteko harremanean, baina hizkuntzak bere testu inguruakin, ez? Eta orduan, hemen importantea da bereiztea, ez? Testu inguru soziokulturala, ez? Atzoa esaten zen, ez? Lurraldea jendea gara, giza harremanek egiten dute, gure begirada, bai? Orduan, alde batetik bada hiztun komunitatea dago lurralde horietan, eta hiztun komunitatearen indarra eta gogoa eta aktivismoa eta erakargarritasuna eta prestigioa eta borroka gogoa, hori da testuingurua. Testuingurua hori aldekoa denean askoz gehiago egiten da, baina baita ere testuinguru fisika, lurraldetasuna mapan, espazioan lurralde hori egokitu, interbenitu dezakegu, sortu dezakegu, ez? Eta orduan, zentzu hortan ere lurraldea mapa bezala eta jarri plaza bat edo alki bat hemen edo alde ontara begira edo bestera eragiten du erabileran, harremanetan, adinen artekoetan solasaldietan, hain importanteak ikusi direna, transmisiorako, ordan, hizkuntza ekologiaren diskursoan ikuste daude diskurs, zergaitik euskeraz, ez? Daude hainbat diskurtso, ez, bizikeratzarako, identitatioak, berdintasuna, aniztasuna, eta lurraldea nahi dugun harremanetarako prestatu, ez, euskaraz eroso bizitzeko lurralde bizia, ez, ondo bizitzeko, punto, hori da ideia, ez, denbora falta zait eta ordu nolako sententziak botatzen hasiko nahi. Importantea ikusten dut zergaitik euskeraz ari garenean, ez, eta ez da egin euskeraz edo ez baiz, zergaitik euskeraz, askotan gaudez, egin euskeraz, ez, eskoleta ezak ez hauka, ez esan behar diot, zergaitik euskera, ez, eta orduan nire ustez importantea da zer da gizakia, lehenengo, ez, gizakia bizidun
bizidun bada, eta komunikatzen dira bizidun guztiak, bai? Bizidun guztiak komunikatzen dira, eta gizakia komunikatzen da baita ere hitzarik gabe, irudi bidez, itsasargien bidez, eta abar, bai? Bizi bazera komunikatzen zera. Eta, baina euskera zer da komunikatzeko tresna soilik, komunikatzeko edo beste zerbait da, ez? Ordan lurraldeko hizkuntzak, tokiko hizkuntzak dira talde eta pertsonen identitatearen faktore determinantea, ez? Atxikimenduaren ideia, ez? Orduan, nik uste hor dauden galdera, ez? Gure hitzak, esan berriz esan, ez daitezela astuz, izana ere bada, ez? Eta behintzat hemen gauden entzat, eta badakit hori ez dela soslai nagusia izango 2040an, baina guk horrela bizi badugu ez dakit, guk egingo dugu, ezin gera eta transmitituko dugu, ez. Orduan ikusten da hemen, garapen eredua, hizkuntza garapena, beraz zenbat hitz ateratzen diren, ez, lotura dutenak gai honekin, ez, pila bat, eta hor erdigunean denak, ez, euskaldun gazteen fluxuak, identitateak, zaintza sistemak, ongizatea, zer da ondo bizitzea, feminismoa, pertzepzioak ere, ze perzibitzen dugu euskerarekiko. Eta hemen ja, azken 10 puntutxo, dekalogo ez da, noski, baina, zaintza eta demografia rekiko zerbait, ez? Garapen jasangarriaren kontzeptuan sartzen da tokiko hizkuntza esplizitatu behar da. Ez da, garapen jasangarria eta nazio batuek ez dute egin, baina guk egin dezakegu. Ezin da garapen jasangarria izan, hizkuntzak ez badira garatzen. Ezinezkoa da. Ari bada euskera indarra galtzen, ez da eredu egokia. Lotura da. Demografia. Multzokatze eta estrafikazioetan ere hizkuntza aldagaia gurutzatzea, ez? Hemen soziolinguistika klusterrak, datuak bilatzen ditu, oso importantea dira datu hauek, demografia datuekin gurutzatze horiek egitea, ez? Eta hortan ari zeatenak, eman, klusterrean, gaindegian, oso beharrezkoa da, ez? Eta zaintza eredua ere euskeraz eta euskeratik, ez? Hori ere pentsatu behar da zaintza eredua diseinatzen dugunean, hasieratik, ez? Hori da helburua, ari gera amestez, hola nahi dugu, ez? Zaintza izatea euskeraz eta euskaratik, hasieran, edo bi gauza bereizi dira, ez? Desberdin da, gure zaharrak azken urteak, gero eta gehiago bizigira, ze ondo, baina asko erderaz bizitzea behartuak daude, zaintza sistemetan, gogorra da, Gogorra da, egin duten bizitza burruka gure eredu direnak, eta gero zaintzen dituzte beste hizkuntzetan. Gogorra da, hori zaintzan kontuan hartzen da, zer da zaintza, zer da, listo. Bueno, planetaren mugak, esaten da munduan jende gehiegi gerala, eta guari gera esaten euskaldun gutxiegi gerala, eta zein dira euskaldunak, zein egingo dira euskaldunak, ez? Guk nahi ditugu migrazio politiketan, nik uste euskera, etorkinak euskeraz ikasiko dutena, aukera dutena ikasteko, eta zergati bat bilatu behar diotena euskalduntze horri. Eta hor ere guk badugu zer egina, guk jakinda egiten ez badugu, ez dakit. Eta etortzen direnei baldintza duinak ez badituzte, ez? Interesgarria da ikustean nun konzentratzen dan, atzo aipatu zen, ez? Lan baldintza okerrenak dauden sektoretan, ostalaritzan, zaintzan, hor dago etorkinen konzentrazio kopuru altuagoa, eta nik adibidez nola bizieten, ni Donostian bizi naiz, Donostiko alde zarra, ostalaritza aldatu da, baina 10 urtetan, 2016tik hasi da aldatzen, eta arnazgune bat zena da zirko bat. Eta oso denbora gutxian gertatu da, ez? Orduan, zerbait, ostalaritzan zein dago lanean? Beste faktore askoren artean utzi dalako gertatzen, baina ezin dugu eskatu zenbaki, eskatu ez etorri diran ari baizik eta herritar bezala, kolektibo ezin dugu eskatu menuak, prezioak eta agurrak euskeraz egitea. Hori hain beste eskatzea da.
zein eskatu behar zaio, ez bakarrik etorkinari, baizik etorkin hori kontratadore, baita ere gu bezero geranean indarra daukagun, ezagit, holako, bueno, eta listo, denbora pasa zait. Igual interesgarria azkeneko gogoeta bat, eta da, aktivismo amargarrena, ez? Aktivismo jasangarrirako aktivismoan zaudetenak, ez? Euskalgintzan gaudenak, komunitateatan parte hartzen dugunak, ez daukatuz dute zuen bizitza faseetan momentuak zaudetena zerre, zaudetenak frustratuak, zaudetena erreta, zaudetenak ez dago zer eginik, datuak ikuste dituzu eta nik, eta bai, egin behar da norbanakoa eguneroko ekintzetan bai, baina sentsazio hori ez daukagu bakarrik euskalgintzan gaudenak, ez? Sentsazio hori daukate borroka sozial askotan daudenak. Eta arduan, interesgarria da, nik uste, hor dago aipu bat, ez? Mediku arrunta gaixotasuna sendatzen du, mediku gonak pertsona sendatzen du, eta mediku bikainak gizartea sendatzen du. Nik uste, gaur egun bizi eredua, ritmoak, estresak, exigentzi mailak, problemen dimentsioak zaila egiten duela, ez? Gizarte arazo bat dela ere, gizarte eredu arazo bat dela. Eta orduan, bueno, hemen ekartzen dut, parte hartu edan, lehen urtean pandemia garaian, ez? Bada, hitz egiten dute ere trauma sozialen lanketari buruz, ez? Adibidez, hor dagoena Fania Davis da Angela Davisen aizpa, ez? Eta berak esaten du, ze arrabia sentitu duen, berak borroka jurista, justizia sozialaren borrokan, Angela Davisen borrokan, mina, zerrea, eta horrek gaixotu inzula, gaixotzeraino, ez? Eta orduan, nola ikusten zuen etzela gauza individual bat berea, baizik eta razismoa sufritu duten belaunaldietatik datozela, gaina ez da belaunaldi bateko, belaunaldietatik hor badaudela traumak. Daudela traumak, eta trauma horiek ez badire tratatzen, berak justizia reparatiba, ez dakit reparatiba, nola, restauratiba, ez dakit hori nola itzuli, ez? Baina, ordan, badago razismoaren mugimenduetatik pixka traumaren, badago klima larrialdiarekiko ere, ezin dugu, eta uste hizkuntzarena ere hemen kokatu daitekeela. Baina ez norbanako bezala, gure neke estres linguistiko individualak, gure frustrazio, baizik talde bezala, talde gutxiagotu bat bezala. Orduan, igual, balio dute horkoak. Barkatu, lusatu naiz, eta listo, bai. Eskerrik asko Itxaso, denboran sartzeko esfortzu batik ere. Galdera batentzako edo tartea utziko dugu guain, baina 11 jota daude, eta esan nahi dizeu gero ere parte hartze dinamikako aukera eukiko deula. Orduan planteatu dizkigun ariketak denbora gehiokin hartzeko, eta gelditu zaizkizuen galderak edo komentarioak itxeko ere tartea izango dugu. Orduan, baten batek zerbait baldin badauka azpimarratu nahi duna, oain badaukeu tartetxo bat, eta bestela gero atxenetik bueltan. Benetan batzutan oso, horixe, esan desuna oin azkenengoa beharrezkoa dela, jende asko oso desmoralizauta daudelako, hainbeste urtetan, eta gero emaitza hauek erabileraren aldetik, ez? Bueno, horixe bakarrik esan nahi nizun.